Eusko Ikaskuntza Laboral Kutxa saria kurrikulum honenari eta Gazte saria proiektu honenari sarituak izatea zer suposatzen du? Lakotan sari bat jasotzeak beti izugarrizko ilusioa egiten du, ez? Eta ikustea sari hau nork jaso duen aurreko urteetan ere, ba hori ere badela ilusio eta baita ore bat, ez? Eta gero horrelakoetan ikertzaileen ez dakit nola esan, ibilbide lehiakor honetan, ba nire kasuan nik ikusten dut dela bultzada bat nire ibilbiderentzako eta pixka bat animatzen hauena jarraitzera bide honetan eta ja amaitzeko urteak daramatzat Zelanda berrira ahotearora joan nahian pixka bat hango bizi berritze prozesuaren berri izateko eta sari honi eskerrak ba joan ahal izango naiz, ez? Orduan arrazoi askorengatik oso gustora eta sari berezia da ez bai gabe. Bai, nire kasuan, ba, gauza bera, esango nuke, ez? Sariak ilusio berezia egin dit, ze gure sari nazional bakarra da. Esan nahi dut, ba, Euskal Herri osoko, ba, jendeak parte hartzen du, ez? Ba, bosketan eta antolakuntzan, eta Eusko Ikaskuntza Euskal Herri osoan dago kokatua. Orduan, ba horregatik hartzen dut sari nazional gisa, ez? Pentsatzea, Euskal Herriko errektoreek, unibertsitateetako errektoreek ematen dutela, ba ikaragarria da. Eta ikustea zerrenda, aurretik nortzuk egon diren, ba, poz handia eman dit benetan, ungitu egin nintzen, lehenik eta behin aurkeztua izan nintzelako eta gero ba bigarren pausua, ez? Areta zailagoa ba irabazte izan zen. Eta nire kasuan ba bainaten gauza bera, ez? Ja urtea taramazkit ba literaturaren munduan, apustu bat egin genuen baita ere ba New Yorkera joatea bizitzea eta saiatzea handik mugitzen gauzak ere, ez? Euskararentzat territorioak irabaztea. Handik, eta bueno, ba, honek esaten dizu, bueno, ondo ari zara. Ondo ari zara, jarrai dezazu zure lan horretan, eta benetan eskertzen da. Gaina, bueno, da gainera niri iruditzen zaitala, ba hor mendia altxatzen, ba bide erdian zaudenean, ez? Nire karrera hor erdian dago. Eta orain halako babesa jasotzea benetan ba bueno, ez? Asko animatzen du ba tunturrera edo tontorrera iristen. Kirmen, New Yorketik idazten duzu euskaraz. Beinat, soziolinguista zara. Igaren sortzailea eta zuzendaria. Hizkuntza gutxituetako hiztun gazteen topaketa. Zuen esperientzian arabera, nola ikusten dira euskara eta haren sorkuntza kanpotik? Bueno, nire kasuan Euskal Herritik joan egin naiz, baina ez euskaratik. Orduan, bueno, gure munduan jarraitzen dut euskaraz idazten, ez? Beste idazle asko bezala, nola ba beraien herritik atera ziren, bere hizkuntzan idazten jarraitzeko, ez? James Joyce bera edo Elizabeth Singer edo bueno, hainbat idazle daude, inguratua daudenak beste hizkuntza batekin, baina jarraitzen dutena beraien hizkuntza, osea bere hizkuntza propioan idazten. Eta nire kasua hori da. Euskarak eraman nau New Yorkera. Ba, euskaraz egindako ibilbideagatik eman ziaten New Yorkeko liburutegiko beka, ibilbide horrengatik eman ziaten Kolumbian beste beka bat, Kolumbiako unibertsitatean, orain New Yorkeko unibertsitatean ere ari naiz, nobelak nola idatzi erakusten. Orduan, bueno, ibilbide hori egin dut euskaratik eta euskarari esker. Orduan, bueno, ni euskara barru-barruan daramat eta euskara idazten jarraituko dut eta kontatuan egoten gure munduarekin, ez? Distantziak beti ematen dizu alako, bueno, lasaitasun bat, gauzak pentsatzeko,
esan dezaket han ba, askoz konzentratuagoa nagola nire lanean, ez? Hemen bizita baino, eta horrek lagundu egiten dit, ez? Distantziak hor lagundu egiten dit pixkat ba, gogoeta egiten eta idazten, eh? Baina, bueno, baina euskalduna, ez? Munduan bizi diren beste milaka euskaldun bezala, ez? Euskaldunak bizi gara Euskal Herritik kanpo ere bai. Berez, Kirmenek distantzia aipatzen zuen, eta ni Euskal Herrian bizi naiz, eta batzuetan Euskal Herriko zurrun bilionetan sartuta ematen du, ba, sentitzen dituzu gehiago presioa, ez? Hizkuntza gutxitu baten parte izatearena, bizi berritzeak dakartzan urgentzia horiek, eta bueno, askotan zabaltzen da gure hizkuntzaren ikuspegi ezkor hori, ez? Zalantzari gabe, gauza asko dira hobetu behar direnak, gauza askotan eragin behar dugu, eta hizkuntzaren bizi berritze prozesu bat beti da oso neketsua, eta horrek ba, eragina dauka baita hiztunengan, baina baita ba, bizi berritzeko lanetan gabiltzan guztiongan, ez? Baina, behin, gogoratzen naiz, soziolinguistikan hasi nintzenean, Kika Monarri zen hitzaldi batean esan zuela, nik prezio berdina nahiago zoriontsu bizi. Eta geroztik, hiltzatu dut, iaia ematen dut, tatua duta dauka dela, eta orduan, bueno, ba, pixkat, naiz, eta distantzian ez egon, saiatzen ez, ni neu ere distantzia hartzen, eta pixkat erlatibizatzen, eta bati bat konturatzen urte hauetan, izugarrizko aurrerapenak egon direla, eta gure ba, eskutan dagoen guztia ari garela egiten hizkuntza bizi berritzeko, ez? Orduan, bueno, ba, nekagarria izango da, zelantzari gabe, frustrazio asko egongo dira, baina esango nuke bideo honetik goazela, dobintzat horretan saiatzen ari garela, ez? Orduan hori da nire ikuspegi eta zentzu batean ere horregatik honain nuen autearoara ikusteko beraiek zehari ziren egiten hizkuntzen bizi berritzean, eta ea guk zerrikasi dezakegun beraien handik eta alderantziz, ez? Ba, erabat ados, zoriontsu izatearen kontu horrekin. Eta gainera, nik uste dut, sorte handia daukagula euskaldunak izatea. Euskal komunitateak sorte handia dauka. Komunitate txiki, hola, kako txartean bat da. Baina, ni nahiago dut olako izan. Nahiago dut olako izan. Eta geuretik egin behar dugu aurrera, garenetik egin behar dugu aurrera, eta pentsatu behar dugu euskaldun izan da mundua hobeagotzen ari garela, ez? Da munduari eskaintzen ari gara, ba hizkuntza bat, ez, kolore bat, desagertzear dagoen animalia bat, ez dakit nola esan, ez? eta gure ardura da ura zaintzea, gozatzea bidean, ez? Gozatzea euskaldun izan da. Eta jakin da, hori, ez? Mundua edertzen ari garela euskaldun izan da. Eta eskertzen digutela alegin hori, kanpotik eskertzen dute, ez? Beti dago Espainia eta Frantziaren, ez, kristalesko kupula hori, Nikola ditzen dut, eta beraie sinizarazi digute, ba, gutxiago garela, bigarren mailako garela, euskarak ez duela zertarako balio, gauza horiek. Baina guk hori ezin dugu sinetsi. Eta kontuan hartu behar da, bi estatu horietatik kanpora, gauzak bestera batera ikusten direla. Eta hori, bueno, Beñatek ondo baino beto jakingo du. Hain justu, hizkuntzen bizi berritzean hasi nahi nuela, estatu batutan sentitu nuela nio baliz. Orduan, bai, atzerrira goten zarenean, ez duzu, aiba, nor gara, ez detoki daukagu munduan, eta ez ekarpen egin nahi diogu, ez? Eta euskararen bizi berritzea oso erronka polita da, baina ja hizkuntzen bizi berritzean sartzen bazara lankidetzan, oso helburu kolektibo polita iruditzen zaitez, eta horretan gabiltza, eta bueno, bada nolabait uzten ari garen aztarna polit bat, ez? Bai, eske batera egin behar dugu aurrera. Gogoratzen naiz, Okinawan egon nintzen, Japonian, eta han ezagutu nuen idazle bat, eta idazle nahiko zarra zen, ja, nagusia. Eta bera kontatzen zuen nola,
txarteltxo bat jarri zioten txikia zenean, eta esaten zuen, dialektoan hitz egiten du. Hori Okinawan, ba, utxi nagutxi eraz egiten zuelako berak, eta ez japonieraz. Eta gero, estatu batuetako, ondoak dakizun bezala, jatorrizko herriekin gauza gertatu da. Ez? Zibilizazioaren izanean, 20. mendean bertan, ez 17. mendean. 20. mendean bertan, debekarazi zioten, beraien hizkuntzetan hitz egitea, ingles eskoletan sartu zituzten umeak, gurasoen gandik separatu umeak, dena, nola baiteko hiritar, zibilizatu izateko, ez? Eta kontua da mundu osoan gertatu dela hori kultura gutxituekin eta mundu osoan, ez? Elkarri eskutik helduta egin behar dugula aurrera. New Yorken esaten duzunean zer egiten zure eremua edo, jendeak nola reakzionatzen du pixka bat Espainia eta Frantziako logika horretatik irten da? Logika horretatik kanpo daude beraiek. Logika horretatik kanpo daude. Batez ere unibertsitateetako jendea, idazleak, pixka bat pentsalariak, eta baita jente normala ere. Metroan zoazela, aurkitzen duzu jente normala, eta galdetzen dizuen, ze hizkuntzatan ari zarete, eta euskaraz, ez? Eta esaten zitu, euskara da oso hizkuntza zaharra, gaina Europako zaharren, eta hori, eta bestea, eta badakite, ez, behar bada bera da autobus gidaria, edo ez dakizer, ez? Baina badakite guri buruz, eta guk uste dugu ez dakitena, baina badakite. Eta giroietan oso normala da, euskaraz idaztea, euskal idazle izatea, eskertu egiten dute, hori, jarrera hori, eta badago hor mugimendu handi bat Endangered Language Association eta hoiek, osea, daude hizkuntza txikien alde era bat eta ekologiarekin lotzen dute, ezta? Munduaren diversitatea lotzen dute, bai, naturari, animaliak, landareak eta baita ere hizkuntzak. Orduan hor daukagu nik uste dut munduak bueltan handuela, ez? Garai batean oso uniformizatzailea zen, kultura hegemonikoek zuten pixua eta uste zen hegemonikoa izatea berdin ona izatea edo kalitatezko izatea zela, baina orain ez. Orain jendeak hegemonikoetatik alde egin nahi du eta entzun nahi ditu, inguruan daudenak, ez? Ahotsik izan ez dutenak. Mundua diverso bihurtzen duten hizkuntza horiek. Orduan hori New Yorken oso presente dago. Oso. Ez da, Espainia eta Frantziako logika ez da ulertzen eta ez da partekatzen. Euskal Herrian ehun hizkuntza baino gehiagoko hiztunak daudela kalkulatzen da. Gauzatuko alda Umberto Eco semiologaren profezia Europako hizkuntza itzulpena izango dela dioena? Ez. Itzulpena izango dela hizkuntza, ari da, ez? Ari dira itzulpena gero eta gehiago zabaltzen, eta gero eta gehiago baloratzen dira itzulitako egileak, mundu mailan. Orduan, hor badago, badugu bide bat. Nik uste dut, gero eta sentsibilizazio handiagoa dagoela literaturan behintzat, ez, itzulpenei lotua, eta gero eta respetu handiago hitz egiten da hizkuntzei buruz eta kulturei buruz. Ez dakit, orain ja ez dago hitz egiterik hola pixkat, ez, zabar, ez, esatea, hizkuntza hori txikia da, edo hizkuntza honek ez dakit zer, ez, gauza horiek ja pasatu dira, ja ez da hain erraz hitz egiten horrela. Beste, nik uste dut hizkuntzena eskubide zibilei lotua dagoela eta guk dugu komunitatea izateko eskubidea dugu euskaldunok eta errespetatuak izateko eskubidea eta da, beste gauza askorekin bezala, ez? Emakumeen borroka edo arrazakeriaren aurkakoa edo LGTB+ kolektiben borroka, ez? Ja, ez da hain erreza, hola,
zabarritze egitea, esatea, bueno, tontakeria dira. Ez mundua prest dago gu entzuteko eta errespetatzen gaitu munduaren zati bat ebentzat. Gero da hor beste, ez, Mordor bat. Ba, bueno, ez, oso eskumakoak eta oso konservadorea diren horiek, baina nik uste dut bai akademian dabilen jendea edo kulturan dabilen jendeak bai onartzen dituela, ez, gurea bezalako hizkuntzak eta itzulpenei zabali dagoela. Bai, Kirmenek esan duenarekin guztiz ados nago. Pixkat ari da bere tokia aurkitzen mundu honetan hizkuntza gutxitua, ez? Eta gainera hori elkarlan horrekin, eta gainera aipatu duzu beste zabar ezin dela hitz egin beste gauza batzuei buruz, ez? Eta austuta injustu aliantza bat egin beharko litzatekeela, pixka bat aniztasunean kokatzen diren herritar guztiekin, ez? Ba, denak elkar hartuta lortuko dugulako, ba, toki hori denontzako bermatzea, espazio seguruak lortzea eta pixka bat aniztasuna gure ADN-ean txertatzea, ez? Eta justo Mordor aipatu duzu eta Mordor horrek niri ere beldur pixka bat ematen dit, orain badakigu Mordor horrek ze itxura daukan, ez dakigu etorkizunean ze itxura izango duen, ez? Baina bakoitza gure esparrutik ari gara ere, uste dut, Mordor hori Mordor horren aurka lehiatzen, ez? Edo Mordor horren aurka beste proposamen batzuk egiten eta gure alternatibak lehenesten, ez? Orduan, guk lanean jarraituko dugu eta zorte pixkatekin, ba, Mordor hori urruti egituko egun mundu ilun bat izango da. Hori da. Herrialde gisa ditugun errealitate soziolinguistiko desberdinen artean nola ikusten duzue euskararen egoera orainaldian eta etorkizunari begira? Nik uste dut hor, ba, ekologian bezala, ez, bi ekologian bi teoria daude, bat katastrofista, ez, esaten duena, bueno, uf, gauzak oso gaizki daude, ez gara hemendik aterako, eta beste batzuk esaten dute, bueno, a ber, saiatu behar dugu, ba, pausuak ematen, eta erabakiak hartzen eta munduari esaten, bueno, ba, naturaren alde egiteak onura asko ditu, ez? Personalak eta kolektiboak. Bueno, ba, euskararekin ere hori, ez? Nik uste dut euskara ulertu behar dugula denok, euskal hiritar guztiok, ba bueno, ez? Plus bat bezala. Plus bat bezala, ez? Eta sentitu behar dugu, jo, ba bide honetik ari garela, eta mundu diverso eta jasangarri baten alde ari garela hizkuntza hori erabiltzen, ez? Ez da, nik uste dut, percepzio bat izan behar duela jendeak, ba, no, ez? Ba, imaginatu, ba, ez duzula berziklatzen, ez? Ba, hori oso oso itxusia da, gaur egun. Ba, euskaraz jakin da, ez hitz egitea ere, ba, alako zerbait izan beharko litzateke, ez? Ba, jendea percepzio hori ikri beharko luke euskararena, kontzientzia handia izan, jo, ba, mundua hobetzen ari garela, euskaraz eginez. Ez dakit, ez dela gauza txiki bat, antzinakoa, derrigortu egin dautena ikastera, ez dakit, ez. Hori ez da, hori ez da. Euskaraz ez hitz egitea da, hori, ba, ez berziklatzea bezala, holako gauza bat. Ez? Eta lortu behar dugu euskal eragile guztiok, euskal hiritar guztiak, ez? Pixka bat hor, ba, ideia hortara, ez, hurbiltzen, ba, ez, euskara ez dela zama bat, euskara ez dela zarra, euskara ez dela baliorik ez duen gauza bat, baizik eta guztiz kontrakoa, desberdin, berezi, ez dakit, ez, txispa ematen digun gauza bat dela euskara, eta merezi duela. Nik beste aldarrikapen txo bat edo mezu bat gehitu nahiko nuke, ematen du agian urrunduko naizela, baina zentzu dauka, horre Kirmenek aipatzen zuen, hori nola euskal herritarrei, ez, hau esan behar diogula, eta pixka bat gure ekimen hauek martxan jarri behar ditugula, eta pixka bat azken aldian nire
oso barrean sartuta duan kezka bat da, eta da, mugimendu hoien atzean, aldarrikapen hoien atzean jendea dagoela, eta jendea zaindu egin behar dela, batzuetan ematen du krisi etengabean gaudela, eta krisi etengabe horretan bukatzen zaizkizu indarrak militatzeko, bukatzen zaizkizu ideiak, inspirazioa, eta oso garrantzitsua da elkar zaintzea, eta elkar zaintzeaz aparte, ondo bizitzeko eta gure ekarpenak egin ahal izateko bizi baldintzak edukitza, ez? Eta hori dago azkenan batzuetan oinarrian, eta uste dut euskararen bizi berritzean ere ez dugula aztu behar hori.